Ongi etorri OCV 2022ko estatistika inferentziala R software librea erabiliz izeneko ikastarora. Ikastaroa Euskal Herriko Unibertsitateko Matematika Aplikatua saileko Eneko Arrospide, Gorka Bidegain, Xabier Erdozia eta Itziber Unzueta irakasleek diseinatu eta prestatu dute. Metodo eta teknika estatistikoak etengabe erabili behar dira zientzia eta ingenieritzako esparru guztietan. Honen barruan, estatistika inferentziala ezinbesteko tresna da, lagin baten azterketa egiterakoan, lortutako emaitzak modu fidagarri batean orokortu ahal izateko. Gaur egungo datu masiboak kudeatu behar dira, eta datu hauek kudeatzeko tresna informatikoak erabiltzea ezinbestekoa da. Horregatik, R software librearen erabilpena proposatzen da. Datuak modu eraginkor batean aztertu eta horietatik ondorioak atera egin daitezkelako. Kurtso hau, datuen kudeaketa eta teknika inferentzialak erabiliz, lortutako ondorioak interpretatzeko lagungarria izango da. Ikastaroan landuko den gaitekia honakoa izango da. Lehenik eta behin, R eta R Studioren ezaugarri nagusiak erakutsi eta azalduko dira. Honen barruan, sarrera, leiho ezberdinak, oinarrizko ezagutza, datu egitura, funtzioak, grafikoak, paketeak, lan direktorioa, fitxategi batetik datuen irakurpena, eta datu markoak fitxategi batean gordetzea ikusiko da. Jarraian, zorizko laginketa eta laginaren estatistikoen banaketak ikusiko dira. Honen barruan, sarrera, banaketa normala, gamma, Pearsonen txikarratua, Studentente eta Fisher-Snedekoren F banaketak ikusiko dira. Hau azaldurik, laginaren estatistiko garrantzitsuenek jarraitu ditzaketen banaketak landuko dira. Azkenik, banaketen kudeaketa R erabiliz azalduko da. Behin lagineko estatistikoen banaketak ikusirik, parametroen estimazioa landuko da. Estimazioaren kontzeptua, puntu estimazioa, tarte estimazioa, laginaren tamaina eta konfiantza tarteak R erabiliz eraikitzen ikasiko da gai honetan. Ondoren, hurrengo gaian, hipotesi kontraste parametrikoak ikusiko dira. Sarrera, oinarrizko kontzeptuak, hipotesi kontraste motak, hipotesi kontrasten urratsak, zenbait hipotesi kontraste, errore motak eta p-balioa izango dira gai honetan landuko diren atalak. Azkenik, hipotesi kontraste ez parametrikoak azalduko dira. Sarrera, independentzia probak eta normaltasun probak ikusirik. Eta azken honen barruan, Kolmogorov-Smirnov eta Shapiro-Wilk testak landuko dira. Ikusi den moduan, ikastaro hau 5 gaietan banatzen da, eta bakoitzean teoriaz gain ebazteko ariketa zerrenda bat proposatzen da. Ikastaro honi etekinik handiena ateratzeko modu sekuentzialean lan egitea gomendatzen da. Hasieratik bukaerara arte. Gai bakoitzean jorratutako kontzeptuak hurrengo gaietarako erabilgarriak dira. Beraz, ondorengo metodologia proposatzen da. R eta R Studio software librea ordenagailu pertsonalean instalatu. Ikastaroan argitaraturik dauden jarraibideak jarraituz. Gai bakoitzaren teoria arretaz irakurri kontzeptu garrantzitsuenak ulertuz eta barneratuz. Zalantzarik egotekotan, proposatutako gomendaturiko irakurgaiak eta bestelako materialak erabili, hauek argitu ahal izateko. Gai bakoitzeko ebatziak dauden ariketak irakurri, ulertu eta berriro egiten saiatu, emaitza berdinak lortzen direla konprobatuz. Autoebaluazioa burutu eta ebatzitako autoebaluazioarekin alderatu, irakasgaiko kontzeptu guztiak barneratu direla egiaztatzeko. Kurtsoren iraupena 75 ordukoa da, eta 11 asteetan zehar burutzeko diseinaturik dago. Gai bakoitzeko teoria eta ariketei zenbatetxitako dedikazioa aldakorra da, eta hauen beharrei egokiturik dago, ondoko kronograman ikusi daitekeen moduan. Dena den, ikasle bakoitzak denbora egoki iruditzen zaion bezala antolatu dezake, ikaskuntzako gaitasunak eskuratzeko. Ikastaroa, zuen gustokoa eta baliagarria izatea espero dugu.